Musika inklusiorako tresna gisa. Egin bat erronkarekin. Hezkuntza inklusiboa eta kalitatezkoa, baita musikaren arloan ere, hezkuntza komunitatearekin partekatzen dugun konpromisoa eta erronka da. Musika oso garrantzitsua da pertsonen garapenerako, gaitasun pertsonalak, sozialak, kognitiboak eta emozionalak sustatzen ditu. Hezkuntzaren esparruan, musikak ikasteko aukera handiak sortzen ditu adimen desgaitasuna, garuneko paralisia eta autismoaren espektroko nahasmenduak dituzten ikasleengan. Adibidez, hezkuntza inklusiboa indartzen duten balioak ematen ditu, berdintasuna eta aniztasunarekiko errespetua besteak beste. Gainera, komunikazioa hobetzen du eta norberaren nortasuna, autonomia eta autoestimua indartzen ditu. Jardunbide musikalak pertsona guztiek ekarpenak egingo dituzten taldearen bizikidetza eta kohesio giroan ere laguntzen du. Horregatik, hezkuntza sistemaren zeregina da ikasle guztien inklusioa erraztuko duten politikak, jardunbideak eta laguntzak bultzatzea. Era berean, funtsezkoa da hezkuntza komunitatea desgaitasunaren, irisgarritasunaren eta inklusioaren inguruan prestatzea eta horien inguruan sentsibilizatzea. Zure ikastetxea aldaketaren motorra izan daiteke, oztopoak murriztuz, kontzientzia sortuz, kultur jarduerak sustatuz eta askoz gehiago. Ikasgelan, irakasleen sinesmenek eta jarrerek eragina dute ikasleengan. Enpatiarekin segurtasuna eta konfiantza sortzen ditugu. Gogoratu ikasleen gaitasunetan eta talentuetan oinarritutako hezkuntzak ikasteko oztopoak murrizten dituela eta motibagarriagoa dela. Ikasleekin eta referentziazko pertsonekin komunikazio ona izateak konfiantza sortzen du eta hezkuntzako helburuak lortzen laguntzen du. Espazioek irisgarriak izan behar dute eta bideratzeek, piktogramek eta seinaleek ingurune seguruak eta aniztasunera egokituak sortzen dituzte. Laguntza pertsonalizatuak erabakigarriak dira ikasle bakoitzaren garapena eta parte hartzea bultzatzeko. Funtsezko laguntza bat irisgarritasun kognitiboa da, ulermena eta komunikazioa errazten baititu. Irakurketa erraza irisgarritasun kognitiboko baliabide bat da. Badago musika tresna eta software egokituekin pertsona guztiei musikan aritzeko aukera ematen dien musika teknologia irisgarria. Ikasgelan metodologia inklusiboak aplika daitezke, hala nola maila anitzeko irakaskuntza, ikaskuntzarako diseinu unibertsala eta elkarlaneko ikaskuntza. Berrikuntza gure aliatua da musika irakaskuntza hobetzeko eta inklusiboagoa egiteko. Interesgarria da, halaber, eskolak musika ikuskizunetarako irteerekin osatzea. Zure lankidetzarekin ikasle guztiek musikaz erabat goza dezaketen mundu inklusiboagoa ahalbidetzen dugu. Bat egiten alduzu gure erronkarekin? Egin bat erronkarekin gidak PDF formatuan deskargatu ditzakezu gure webgunetik febas.org.